itzaldi bueltan gatoz, da hasiengoa goporra de bueltako lehenengoko itzaldixaz. Bera Fernando Garitagoitia, Maia Biarra berez, eta biologixako ikasketak egin zituzen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gaur egun ba Araban Murgixako BHI ikastetxin irakasle modun biharratzen dau. Baso eta inguru gido kudeaketako ziklun emotetxuz klasik. Eta, bueno, bera 1982 urtetik dabile fundazion oso pardo deitzen den fundazioin lankidetzan. Eta ordundik ona, ba, hartz arrean atzetik dabil. Hainbat eta hainbat aztarna topa eta erregistratxuz, 2000-etik gora agertzen, bueno, kontaten doz. Da aztarna guzti horre, ba, kantauriar mendixetan zir topa isatxuz. Eta, bueno, ba, beran hainbat eta hainbat urte hartzak ikertzen, eta horren ondorioz, ba, hainbat artikulu publikatxuz. Galemiz aldizka isan, agertzen da hau Sociedad Española para la Conservación y Estudio de los Mamíferos, asoziazioik argitaratzen da ben aldizkari bata. Eta, bueno, horretaz aparte, ba, beste hainbat eta hainbat itzaldi emotxuz, lehenen gazku kontaten hainbat herritxan, gupentza baino itzaldi gexa. Eta, bueno, irratit eta telebista saiutan beba, entrevista eta reportajitan be parte hartu dago. Eta, bueno, gaurkun, ba, Kantabri armendikateko hartzak isango, gubentzat intrigaz betetaga, zen dugu hartzai buruz, ba, ber, ze kontatezkun, beraz beste baik, hasiengoa eskerrik asko, Fernando Tortearen, da, aurra. Bale, ba. Bueno, arratzalde honda noi, eta eskerrik asko nagore, eskerrik asko zientziaren giltzak elkarteari, honako gauzak antolatzen dozu zelako, eta, bueno, hausi da gorko tema. Kantauri aldeko mendietako hartzak. Animali ederra, polita, haundia, emblematikoa esango neuke, eta desagertzeko arrisku haundian dagoen animali bat. Niretzako da pasiño bat. Nire bizitza eta hartza lotute daz. Ni hartza barik ez nahi inor. Egon nazte guztia, pasurta da nazte guztia, egon Riañon, Kantauri aldeko mendietan, atzo gabeko amaiketan bertan egoen oraindik, Eldun Armaia Bira goizeko iruretan. Eta orain, ondarrun. Eta esan behar dut, hau esan egin behar dut, pozik nator, benetan, pozik, ze nire lehenengo itzaldia, oinala 15 urte, ondarrun emon daban. Felizi esker, eta ginen dagoen. Oinala 15 urte, nire lehenengo txarla, amintxe izan. Pozik, ilusinoaz, barriro ondarrure. Eta bueno, ni beti azten naz, basaltzen apurtxo bat, nun geratzen diesan eta zenba geratzen diesan. Zer daukazu ez, Kantauri aldeko mendikatea oso luzea da, gitxi gora bera 300 kilometro daukez, Galiziatik Kantabriaraino doa, baina hartzak ez dira geratzen mendikate guztian. Bakarrik bi nukleotan, hor daukazu bat, mendebaldeko nukleoa eta ekialdeko nukleoa. Eta bien artean ez dago hartzak, hartzik. Hor dagoz barrera handi batzuk, autopista bat, mendik Obiedotik Leonera doan autopista bat, pantano handi bade bai, errepideak, trenbideak, eta nukleobiak inkomunikatuta dago zeuren astean. Bueno, mendebaldeko nukleo joaten bagara, ona. Teberga, Proaza, Somiedo entzun dukiko duzue, Kanga duen Arzea, eta Degaina. Hori da gaur egun onena hartzaren dako. Eta gero baita beleku oso ona, alto zilde ditzen dana, Leonen, Bilablino inguruen. Eta purtxo bat, gero eta gehiago, Galiziako Lugoko Ankaresko mendietan. Eta besta aldera bagatoz, ondarrutik hurbilago, ekialdeko nukleora, baur leku onenak, Palentzian, Fuentes Carrionasko mendietan, Zerbera de Pisuerga inguruan, Palentzian hartza dagoz. Jenteari kostai egitezaio siniste hau, baina Palentzia da leku oso ona hartzan dako. Baita be Kantabrian, Potes, Piko de Europa inguruen, ba hor, hartza dagoz, eta gero ez Ainonak, beste leku batzuk, ba dira Leongo Riaño, hortxe, baza oso naztean, egon azten lekue, Manpodre, eta purtxo bat Asturiasko Pongako baia da. Eta zema geratzen dira, behar daukazu ez, begiratu. Oinala 40 urte gitxi gora bera, hori zengo zan hartzan dako momentu kritikoena,
Mendebaldeko nukleoan geratzen ziren 40 bat hartz. Oindela 40 urte, 40 hartz. Eta gaur egun, 120 edo gehiago. Osake gauzak, apurke, astiro, baina populazioa gora doa. Eta ekialdeko nukleora bagatoz, hor gauzak ez dago zain ondo, hor geratzen ziren, oindela 40 urte, 25 gitxi gora bera. Eta gaur egun, 40. Apurke, gora doa, baina asko kostata. Gauzatxo bat, nukleo bakoitzak, bai honek eta bai honek, gitxi gora bera 2500 kilometro karratu daukaz. Vale, gogoratu hori, zegoen gauzatxo bat esango dut horri buruz. 2500 eta 2500 kilometro karratu. Bueno, azten gara bertara joaten, Kantauri aldeko mendietara. Hau da herri tipiko bat, hango herritxo bat, persona gitxi bizi dira, hemen konkretuki 2, 87 urte batek eta 82 bestiek. Errepidea estua, bertan bukatzen da, eta behiratu nun dagoen sartuta herri hori. Herritxoa hortxe dago. Baina bere inguruan ikusten dozue. Dana, basoz eta mendiz beteta. Ba hortxe bizi dira hartzak. Hoi da hartzaren etxea. Zergatik bizi dira hor? Ba hor hartza lortzen da eus, gauzabi. Janaria, jatekoa, eta hori ez da erresa. Urte guztian jatekoa topatzea, ez da erresa. Eta bigarren gauza, lasaitasuna, tranquil bizizetea. Hori Pirineoetan ez da lortzen. Kantauri aldeko mendietan, bai, zue pentsau, persona bibizi dira hor, zema joango dira mendira. Nozipen, baso zaina joango da, eta ni, eta punto. Jente, gitxi, hartza dabil, oso gustora hor. Hau da, somiedo. Argazki hau ipintzen dut beti, ze hemen ikusten da, ikusten da nahiko ondo, zein jan hartzaren habitat, nun bizidan hartza. Ze jenteak uste dago beti hartza dagoela basoan sartuta. Eta bai, basoak derrigorezkoa dira, hau da nahu basoa da, pagadiak, aritzak, baina hortik aparte, hartzak behar dauz landak. Gaur, momentu honetan, oraintxe bertan, apirilaren 24an hartzaldeko zazpiretan, ziur nago, hartz bat, baino gehiago, hor da bizila landan, bedarra jaten. Hartzak landak behar dauz, landa txikiak. Baso onduen, landa txikitxoak. Gero baita be, zuhaizkak, arbustoak, eskutatzeko, importantzia ondikoak, garrantzia ondikoak, ze hor hartzak eskutatu egiten dira, lo egiten dabe egunez, tranquil egoten dira. Ze personakorra ezin dira sartu. Gero baita be, erreka asko, zerreka hartzetan urtengo dabez landare batzuk, unbelifera ditzen dira, eta zema eta errekatxo gehiago egon, hobeto. Ikusten duzu, gero hor goiko partean, nahiko iuna, horre dira arandanerak, arandanoak. Horrepe garrantzia handia hartzaren dako. Eta baita be, harri asko. Hartzak kobazuloak behar dauz. Derrigor, ez bakarrik hiberna zinorako. Lo egiteko be bai. Udan batez be, bero asko dagoenean, hartzak kobazuloetara sartzen dira. Bueno, eta hartza ikustea ez da erresa. Ni aste guztia egon harriaino eta bat bezdot ikusi. Zaila da. Orduen, hartzari buruz informazioa lortzeko, beste teknika batzuk, beste metodologia bat erabili behar da. Eta gehien erabiltzen dana, da arrastroak topatzea. Arrastroak emongo dabe informazio pilo bat. Eta errezen topatzen dana da, hor daukazuena, hankal horrotzak. Eta karri ditut, hor daukazu ez, lokatzean, eta hemen bardinak, baina eskaio lan. Hortxe eginda, egun horretan. Hau da esku bat, kuriosoen esku bat, kurioso dauka izena honek, 5 atzamar, 5 erpe, eta oina. Hau eskua da. Eta hanka, mitzi daukazu, 5 atzamar, 5 erpe, eta oina. Luzeagoa dira, hankak, estuagoak, eta erpeak motzagoak. Eskuaren kasoan, erpeak oso ondia dira. Erpe, ondia. Gero nire badozu ikusi, hemen daukazu ez. Horretxe bardinok, hemen txe. Edurra badago, edurra egon ezkero horre laguntzen dau pilo bat, arrastroa topatzeko. Hor daukazu, begatu kalibrea. Kalkulatzeko gitxiko erabera tamainoa.
oso animali haundia, haundia. Arra. Arra da, odaukazue bat, normalean arrak izaten dira ilunak, kolorea nahiko homogeneoa gorpuz guztian, eta horren pixua, hor daukazue. 140, 180 kilo bitartien. Jentearen zat hau izaten da purba sorpresa. Jenteak uste dau, hartzak handiagoak izaten direla. Kantauri aldeko mendiko hartzak dira munduko txikienak. Hor txikienak. Eta hemien kasuen, hor daukazue, eme baten hanka, askoz betxikiagoa, eta emeak izaten dira, kolorea klaruago izaten da normalean, eta tono desberdinak gorputzean. Gainera, emien kasuan, galtzak, ilunak izaten dira askotan, lau hankak, edo hiru, edo bi, edo bat, eta hori jakiteko ze emedan, ze hartzetan, oso importantia da. Eta, parkatu, eta hemen pixua, begiratu, 100 kilo, 120 topie jota, hori oso handia da. Basurda asko dago mendian, hartzak baino handiagoak. Hemen kasuan. Bueno, bideotxo bat, hor daukazue, ar bat, lehenengoa da arra, eta atzetik emea. Eme hori oso handia da. Eme bat izeteko oso handia, asko ikusten dozue, klaruagoa da, hau dago kangaz den artzean etarata. Asturiasen, Igezko maietzean, altan dagoz, sasoi honetan, eta grabau genduzen, ba, haintxe, kangaz den artzean. Bueno, hor beste arrastro bat, ze uste duzu edala, esku bat edo hanka bat, haben notarako hau. Hanki, ez da, dudabarik, ederto, primeran. Bueno, guk arrastro bat aurkitzen dugunien, beti hau erabili behar dugu, kalibrea. Mendire joten gara, arrastroak aurkitzen dugu, eta neurtu egiten da. Eta neurtu egin ezkero, neurri horrek hartzen dira, hortxe daukazu ez, hiru neurri, arrastroa ona bada eta neurriak ondo hartu ezkero, gu jakingo dugu populazio txikietan, ekialdeko nukleon adibidez, 40 dagoz, oso ezagunek danak, eta gu jakingo dugu norena dan arrastro hori. Lehen esan dut kurioso, Miguelon, Zapero, Txiki, Espe, Vanessa, neurriak hartu, eta zelan oso gutxi dagozan ekialdeko nukleon, ba jakingo dugu arrastro horren jabie zeinen. Bale? Hoi da Inez, nire arreba, beti nirekin dator. Eta bueno, ikusten dozu, arrastro bat aurkitu dugu, eta neurtu, eta gero dato pilo bat hartu. Koordenadak, herria, ordua, ze basotipo dagoen, mendialdea norabegire dagoen, iparraldera, hegoaldera, dato mordo bat hartzen da. Eta horreri esker, informazio asko etaratzen dugu animali honi buruz. Adibide bat ipiniko dut. Miguelon, animalia hundia, honek 250 kilo baino gehiago daukez. Da, Kantauri aldeko mendietako nik uste dut hartz ahondiena, oso ahondia. Miguelonen arrastroak neurtu berdira egin behar. Ikusten dire, momentuen badakizu Miguelon dala. Orduen, pentsau genduen, oin jala urte asko, animalionen eta beste batzun datuak jaso. Eta orduen egiten duguna da, urtea amaitute gero, alkartzen gara, mundu honetan gabizen personak, eta behiratzen dugu, baber, nun ibilidan Miguelon adibidez aurreko urtean, 2016 urtean. Alkartzen gara, eta bueno, Fernanek, banik aurkitu dut Miguelon, 50 lekuten, markatzen dugu mapa baten. Beste lagun batek, banik topau dut 27 lekuten, markatzen dugu. Eta holan, urte askotan eginda, Miguelonekin eta beste hartz batzukin, bagaur egun badakigu, arrak mobitzen direla pilo bat. Ikeragarri. Begiratu, 2000 kilometro karratuko azaleran. Zenbat kilometro karratu esan dugu nukleo bakoitza daukela? 2500. Ia-ia nukleo guztian mobitzen dira arrak. Batez benoz. Nor mobiduko dira? Araldian, zelon dago zanean. Altan dago zanean. Eta emeak ez. Emeak askoz begitxiago. Emeak 150 kilometro karratuta. Askoz begitxia. Beste arrastro bat, hor dago kasu ez mordo bat, gero ikustia nahi badozu ez. Kakak, taberna baten eta kakak, iguel bota ingo nabe.
Bueno, ba, kakak informazio asko moten dau. Informazio pillo bat. Ze kakak analizia egin ezkero, barruan dagoen nahikusi ezkero, ze hasi mota dagoen, ze ule mota dagoen, horrekin jakingo dugu guk hartzak zer jaten dagoen. Eta hartzaren dieta oso desberdin eda urtien zehar. Beitu. Udebarrian, ontxe, hartzak normalean, urte normal baten, martzoaren erdian urtetzen dabe kobazulotik. Aurten ez. Aurten desastre bat izan da. Ikusi dozu edano, zen neguin jaben. Ba hartzen dako be, zoratute da zaurten hartzak. Ez dakikien nun da bizen be. Bueno, urte normal baten, martzuen urtetzen dabe kobazulotik, eta normalean edurre goten da. Hori oso normala izaten da. Eta hartzak ondo daki, neguan animali asko hil egiten direla hotzakin. Hor kontutan euki, kantarealdeko mendietan, onja labi urte lau metro edurre gonziela. Orduen, batez be, oreinak, ziervo, oreinak hil egiten dira. Oso makala dira edurrakin. Eta hartzak kobazulotik urten da gero, daukan janari bakarra da horrek animaliok, hiljako animaliok. Orein bat aurkitzen badau, ba hartzak egingo da bena da, bertan geratu, ohetxo bat prestatu, eta hori jan arte hortxe egongo da. Hori jaten dago hartzak, kobazulotik urten da gero. Gero, ja edurra hartzen da kentzen, bedarra urtetzen hartzen da, eta bedar hori fina, biguna, samurra, hori oso gustora jaten da, behi baten moduen. Eta kakak izaten dira honako txeak, zilindrikoak, berdeak, bedarrez beteta, txarto digerituta, eta hemen dokazue bat, lengo emea, bardina, oso zagune dau, eta ikusten dozu, bedarra jaten. Bedarra jan eta bedarra jan, behi baten moduen. Behatu zelako eguraldia dagoen, eguzkia. Hori ez da normala. Hartzak beti gabaz dabiz. Hau dabil, egune, zergaitik kumea daukelako. Emeak, kobazulotik urtetzen dutenean, urtetzen dabe kumeekin, denpora honakin eta egunez. Hori txoio bada ikusteko. Beste guztia dabiz gabaz. Baina animali hau, emeak kumeekin maietzean urtetzen dabe kobazuluetatik eta kumiekin. Denpora honakin. Ezaztu hori. Eta maietzaren erdian, ja, azten dira erreka ertzetan beste landare batzuk urtetzen. Megaforbiak, umbeliferak, landare handiak, bigunak, samurrak, hartzak oso gustora jaten dauz. Horretxe dira. Ba hori da hartza jaten dabena udebarrian. Hildako animaliak, bedarra eta umbeliferak. Punto. Sartzen gara udan. Udan ja beste gauza bat. Udan fruta daz, fruta asko. Eta lehenengo eltzen dan fruta izaten da hemen txedoke zuena. Kerixak. Kerixak. Oso gustora jaten dauz. Hartzak usaini hartzen dabe, keixen usaini, juten dire bertara, igoten dabe zuetzetara, errez-errez, bardina arkume bat izen, edo migelon izen. Igoten dabe zuetzera, arboletara, oso errez. Jaten dabe frutak, adarrak apurtu, fruta jateko, eta hor, arrastro gehiago aurkitzen dugu, horren markok. Eta kakak olako txeak. Ahundiak, bigunak, eta pepitar beteta. Hor daukazue bat gero, nahi badozu ikusi. Eta bueno, beste fruta batzupe bai. Jazten dira eltzen, ba, adibidez, arandanoak. Ezagutzen dozu ez? Arandanoak oso gozoak dira, guretzako bai. Arandanoak, bo, da fruta, mermeladak eta egiteko, primeragoa. Urdina, kantauri aldeko mendietan asko dagoz. Arandanerak deitzen dira. Hektareak eta hektareak arandanoekin. Eta beste fruta batzupe bai. Groseiak, frambuesak, masustrak, danetik jaten dago. Eta hau, nik uste dut edo zure ezagutuko. Hau da, importantzia handiko frutu bat kantauri aldeko mendietan hartzaren dago. Hau da, pudio, rhamnus alpina, eskuernakabras esaten dabe herriko jenteak. Da frutu txiki bat, baltza, toksikoa guretzako, baina hartzan dago oso oso gustokoa. Hoxe da, pudioa, hau daiko handia da, iru lau metro, eta hor dabiz, Riañoko oso pardo fundazio. Apurtutako adarrak. Hori da, seinale bat, arrastro bat, hartza horribilidala gabaz. Hori da, zapero,
Zapero be frutua jaten, frutu hau normalean agostuan erdian heltzen da. Orduan, agostuan azkenengo 15 egunak oso ona dira hartza ikusteko honako parajietan. Beti altura handian, pudioak, beti altura handian eta kareharria dagoen lekuan. Hau da, bideo honek balio handia dauko. Ze hau bideo hau dago Riañonetarata. Riañon hartz gitxi dagoz, oso oso gitxi, eta hau dago etarata Riañoko mendietan. Animali handia, polita, behiratu zan dagoen, pudioa jaten jarrita dago. Jarrita eta erpeekin frutua gartzen, kontuz, adarrak apurtu batzutan, eta hortxe, jan eta jan. Zoratuta ibiltzen dira. Egune baten ikusten badozu zuaizka hau, pudio bat, hartu pare bat fruta eta jan. Agoan egongo dira, segundo erdi. Botako dozu ez, momentuan. Eskasa dira, txarrak. Baina hartzak oso gustura jaten dauz. Eta kakako nako txeak, mermelada bat. Bigun-biguna, aziz beteta, eta baltza. Eta bueno, askotan ikusi dugu hartza Kanadan eta Alaskan dokumentaletan, holan errekan sartute izokinek harrapatzen, salmoiek harrapatzen. Hori Kanadan etarata dago. Kantabrialdeko mendietan izokin gitxi. Hartzak ez dauz harrapatzen. Amorrainek bez. Eiztarixe desastre bat. Orkatz bat, orein bat, rebeko bat, bera baina askoz bebizkorra jungo da. Geixori badago, makali badago, orkatz bat, ba igual harrapauko dago. Baina eiztari desastre. Ze jaten da orduen? Ba animalia jaten dauz. Animali txikiak. Txindurriak, listorrak, abizpak, eta erleak. Eta erleen eztia. Oso, oso gozozalea da hartza. Oso gozozalea, benetan. Berak usaini hartzen badau. Eztiaren usaini hartzen badau, joango da gabaz, erlauntza bat hartuko dau, apurtuko dau, eta barruen dagoen guztia janeingo dau. Eztia, arrautzak, larbak eta erlea bebai. Oso, oso gozozalea. Begatu, hau da, Asturiasen, oraindik geratzen dira honako batzuk, hau da, deitzen da kortin. Da, begatu, 3 metro gitxi gora bera, horma bat, zirkunferentzia formakoa, eta barruen sartute erlauntzak. Hau egiten zan lena, hartzak ez sartzeko barruan erlauntzak jateko, jatera. Hartzak usain hartzen badau, ezti usain hartzen badau, jungo da, dudabarik gabaz, bertara, beraz moa izango da, eztia jatea, hori topatzen dau, ezin jauan. Bale, hori lehen egiten zan, gaur egun ez da egiten hori, baina Asturiasera joaten basari egune baten, ikusiko dozu ez. Kangaten arzea eta degaina inguruen oso polile dire ikusteko. Gaur egun segiten da, ba, eraso bat badago, atake bat badago, horako erlauntza bateri, baso zaina joaten dira, eta ipintzen dabe pastore elektrikoa. Buelta guztian, pastore elektrikoa, eta hartzak ez die bueltatzen, normalean, Miguelon bai. Bueno, eta sartzen garaia, hori izen dau da, frutuak. Frutuak, txindurria, listorrak eta estia. Eta hildako animalia bebai, topa bezkero. Eta sartzen gara udazkenean. Eta udazkena da urteko sasorik gogorrena zango nukenik hartzaren dako. Zedauke arazo handi bat. Udazkenean hartza loditu egin behar da. Derrigorrez. 20 kilo, 20-30 kilo, 40 kilo irebasi behar dauz, gero hiberna sinora kondizinoetan joteko. Eta hori ez da arreza. 40 kilo irebaztie, ostras, fruta jaten, baina zubertez, sasoi horretan egoten dira beste frutatipo batzuk. Frutu zikuak, eskurrak, pago eskurrak edo pagatzak, eta gaztainak. Eta urrian, azaroan eta benduan, hartzak ibiltzen dira jan, hiperfagia esate jako. Jan egin behar dabe, pilo bat, lortzeko loditzea. Eta kakako nako txeka izaten dira, zilindrikoa, 6-7 cm diametrokoak, ziku-zikuak, eta zelan ez, hartzak animali bat aurkitzen badau mendian, dudabarik, bertan geratuko da, dana janarte. Berandako okela, usteldutako okela da, pasiño bat. Asko gustatzen zaio. Hau dago
kamera automatiko batekin etarata. Fototrampeoko kamera bat, ipini, somiedon etarata, eta ikusten duzu, aurkitu dugu zaldi hori, eta horre egongo da, dana janarte. Dana janarte. Ohetxo bat preparatuko dago onduan, eta hortxe egongo da. Eta bueno, azaroan ja, edurrak hasten dira, eta ja, nire ikaslea beti, Fernan, edurra egin dago, ja hartzak sartuko ziren hibernazinora. Ba ez. Hartzaren dako hotza ez da inolako problemarik. Hartza eta hotza, elkarrekin doaz, problema barik. Asuntoa da, mendian jatekoa badago, hartza jarraituko du mendian. Eta zelan, edur asko ez da egoten, normalean, azaroan, abenduan, ba hartza, mendian egongo da, usainuko dauz eskurrak, pagatxak, gaztainak, erpiekin garbituko dago edurra, eta jango dago azpian dagoena. Hau, Kantabrian etaratako argazki bada. Kantabriako argazkiape oso oso gitxi dagoz. Hor gauza bardina eskurrekin, hortik hartza pasau da, usainu dauz eskurrak, kentzen dago edurre, eta hor ibiliko da jaten. Mendian jatekoa badago, hartza mendian jarraituko dago. Bueno, eta hau, Villablinoen tarata dago, hau, Alto Sil deitzen dana, mendebaldeko nukleoan, eta hor daukazu ez, hartz bi, gaztetxo bi, ja amatik bananduta, eta hor da biz jolasten edurra hartien. Hori abenduan etarata dago, eta ikusten duzu, pelajea handia, ule pillo bat, eta gustora edurra hartien. Eta hor txibiliko dira, jatekoa badago, eta jateko hori hartzeko moduan badago, hor jarraituko dabe, Iberna sinora jun baino lehen. Eta bueno, nik hori egiten dut beti. Kakaba topatzen dutenean, poltsa batetara motxilatik, eta kakartu. Nire maletiroan, momentu honetan, kotxian dagoz lau. Bueno, ba, bihar edo azte azkenean, etarako ditut, eta behiratuko dut zer dagoen barruan. Eta hori, mileka eta mileka kakekin eginda, da gaur egun, badakigu hartzak zer jaten daben. Eta begiratu, Kantabrialdeko mendietako hartzak dira landare jaleak. Ehuneko laurogeita hamabia dira landareak. Eta bakarrik ehuneko sortzia dira animaliak. Eta ze animali, mendian aurkitutakoak hilda, txindurriak, listorrak, erleak, eta hor sartzen da baita be eztia. Bale? Alaskara joaten bagara, animali askoz be gehiago jaten dabe. Pero Kantabrialdeko mendikateko hartzak askoz be animali gitxiago. Beste arrastro bat, uleak. Buf, hor be badu kasu ez. Hau ez da erreza topatzea. Ez da erreza topatzea, intuizio apur bat, kalkula egin behar da nondik mobitzen diren hartzak, eta behituz lakoak diren uleak. Fin-finak eta apur bat kiribila utekoak. Baina ez gogorra, basurda baten ulea hartzen baduzue, da gogorra. Hartzaena da fin-fina eta apur bat kiribila utekoa. Topatzea ez da erreza, baina badagoz teknika batzuk, trampa batzuk, uleak hartzeko, ule trampak. Hortxe daukazue bat, zaretxo bat, alambrezko zaretxo bat, pago baten ipinita kasu honetan, eta gero begiratu. Horako pasta bat emoten dugu. Pasta hori trementina da. Trementina. Eta trementina da, bueno, basur jaikita kaputxo bat, aguarraza unzaine, pinturarako erabiltzen da aguarraza, ba usaine da antzerakoa. Bueno, hartz batek usain hori hartzen badau, amorratuta jungo da bertara. Baina amorratuta, horrek usaino berandako die, juteko hue, bueno, soratute ipintzen dira. Jungo da bertara, tente ipiniko da, eta aska ingo da. Aska ingo da, eta itxiko dauz, ule pillo bat, hortxe. Gero joaten garagu, maskarilla bat, guantiek, pinza batzuk, uliek hartu, sobre baten sartu, eta unibertsitatera. Zertarako? Ba, hortik ADN-a ataratzeko eta analisi genetikoa egiteko. Eta horrekin ataratzen da informazio pilo bat. Batez be, ba, zemat hartz geratzen diezan Kantabrialdeko mendietan. Horrei esker, ondo ezagutzen da, zema geratzen diezan. Ekialdeko nukleoan, da mendebaldeko nukleoan. Markak, bueno,
Hartza, esan behar da ez dela animali territoriala. Berak ez dauke lurralde bat. Ikusi dugu har bat mobitzen dela nukleo guztian. Ez tira territorialak. Orduan, ez dabe markatzen asko. Marka asko ez dabe egiten. Markak egiten direnean, izaten dira, ba, ikusten duzue, zuhaitzetan, erpeekin eginda, erpiekin, tente ipintzen dira, ta markau eta markau. Edo baita be, aginekin. Hainke eginda, hainke egiten dabe, eta markatzen dabe. Gitxi markatzen dabe, baina badagoz, urtean zehar, sasoi bi, gehiago markatzen dara. Nos, begiratu, altan dago zanean, euren bizitzan, zoze gertatu behar da, garrantzia handikoa, orden, urduri dagoz, tensinioan dagoz, altan sartzen dira, eta markatzen dabe, markau, eta markau, eta markau. Eta gero, beste sasoi bat dago, oso importante hartzaren dako, horbe tensinioan dago, ze horbe zehose gertatu behar da, eta da hibernazio aurrien. Hibernazio aurretipe hartzak asko markatzen dabe. Altan dago zanean, da hibernaziora sartu baino lehen. Bueno, behiratu argazki hau. Esan errez hau etaratzea. Ikusten duzu ezta? Kobazulotxo bat, eta barruen hartz bat lo egiten. Bueno, hartza da animali krepuskularra. Zesan nahi da horrek. Ba, mobitzen diezela batez be, goizean goiz, eta arratzaldean berandu. Eta gabaz be, mobitzen dira apur bat, lo egiten dabe, baina egunez, batez be egunez, lo egiten dabe. Oraintxe, momentu honetan, hartzak egongo die kantauri aldeko mendietan, ja, jaiki eta ja mendien ibiltzen. Oin arte lo egon dira. Orduan, egunero hartzak lo egiten dau asko. Egunez eta gabaz be apur bat bai. 15 ordu egunien. 15 ordu lo egiten. Eta lo egiteko ohetxo bat prestatu behar dau. Udan, pero asko egiten dabenean eta udaberri honetan be bai, asko erabiltzen dabez kobazuloak. Zeleku freskuak dira. Eta bestelan, oheak egoten dira zuhaizka arbustu asko dagoen lekuetan. Zuhaizka hartzaren dako garrantzi haundia daukia. Eta hemen daukazue, kinjar pilo bat, eta hemen hartza lotan egonda. Oso simplea, erpeekin garbitu, adarra kendu, bedarra kendu, harria kendu, eta hortxe lotan egon zen. Hortxe lo egiten. Hau da normalagoa. Begiratu, hemen beha zuhaizka pilo bat, kinjarra pilo bat, baina hemen ja hartzak egindamena da koltsoi bat. Adar pilo bat erun, ingurutik, hartu, bertara erun, koltsoi bat egin, eta hortxe 15 ordu lotan. Bueno, eta argazki oso zarra da, hogeita piku urte daukoz, baina ipini doz garrantzia handikoa da. Begiratu, hau da, mostajo bat, arbola txiki bat, sorbusaria, frutu batzu daukez, gorriak, eta ondo ikusten, eta orduen hartz bat, kurioso, pasauzan hemendik, aurkitu ban mostajo hau, igo ban gora, eta horregon zan orgoian, jaten. Frutua jaten, eta adarrak apurtzen, frutuak hartzeko. Hemen nire lagun bada, ikusten duzu, ezta? Bueno, hartzak, frutua jan, adarrak apurtu, eta gero apurtuteko adarrekin eban kriston plataforma bat. Ikeragarrizko plataforma bat. Lurretik 3 metrora. Bueno, ba, hortxe egon zan hartza lo egiten egun baten. Eju ze gustora hongo zan, nire gustora nata. Oso nik motosierra batekin eta eskora batekin ez nabar ingo hain gogorra. Oso gogorra. Bueno, eta negua badoa aurrera, normalean gabona pasauta gero, ja kantauri aldeko mendietan jateko gitxi dago. Eta ja jateko gitxi dagoenean, edurra begitxi dago kasu honetan, argazki honetan, gehiago geleike, baina janaria ez dagoenean, ja hartzak erabakitzen dau, heldu dela momentua, hiberna senyora joateko.
Hartzaren momento intimoa, oso intimoa. Niretzako bere bizitzaren momentu politena, misteriosoa, oso polita. Eta, bueno, urte normaletan, hibernazioa izaten da bi hilabetekoa. Urtarrilaren erditik, martxoaren erdira. Pare bat hilabete. Gabona pasauta gero, sartzen dira kobazulora, eta urtetzen dabe martxoaren erdian gitxi gora bera. Hibernazioan, bere metabolismoa aldatu egiten da. Aldatu asko. Temperatura bajatu, 5-6-7 gradu, arnasa hartzen dabe baten pare bat bider minutuko, eta bihotz taupadak izaten dira 4-5 minutuko. Eta horrela geratzen da hartza, lo. Lo, baina entzun egiten dago eta usainu egiten dago. Eta bere inguruan zehose gertatzen bada, hartza enteratu egiten da, urten egiten dau, eta arriskuan ikusten badau bere bizitza, joan egingo da. Ez daten dut hau, ze beste animali batzun hibernazioa ez da horrelakoa. Zuek zaguzar bat hartzen badau zu hibernazioan, ero kirikino bat, edo zue bat, hartzen dozu eta ematen dau hila dagoela. Hartza ez. Hartza lotan dago, baina enteratu egiten da, eta urten mobidu hanka egiten da. Bale? Bueno, eta hartzuloak tipikoak honetxek izaten dira. Normalean, kobazuloak, hori da riainoko kobazulo bat, hartzulo bat, txikia, normalean justo-justo hartza sartzeko modokoa, txikiak topatzen ibiltzen da, kendu burutik horre kobazulo hundiok, txikitsua, ohe bat prestatzen dau, adarrekin, bedarrakin, horrixekin, horre biltzen da, 15 egun gitxi gora bera, prestatzen hori. Prestau eta prestau eta prestau, eta azkenean ja, hortxe sartuko da. Lekuak izaten dira, bueno, bertara joatea, honako lekuetara joatea, iaia ezinezkoa da. Dana adarrez beteta, sastraz beteta, nik argazkio betaratzeko leku askotan, lau hankaz, tatarraz, sartute, dana odolez beteta, bueno, leku, bertara joatea ez da erreza. Hemen daukazu lagun bat, eta ikusten dozue haube, kobazulo txikitxo badala, baina garrantzia handikoa da materiala, begiratu. Hartzak sekule ez da egingo hartzulo bat, kare arrisko kobazulo baten. Beti kuarzitazko kobazuloetan. Hau da kuarzita, material hori, baina kare arria sekule ez. Ze kare harria da oso umela, ezetasuna undikoa, eta kuarzitazko kobazuloetan ezetasuna zero. Horten, ia-ia beti onako kobazuloetan. Horri garrantzia undikoa da. Bueno, eta hor daukazu beste bat, beste kobazulo bat, begiratu zelako ohea prestauta, hor ikusten dira adarrak, bedarra, eta orain, kobazulo hori bardinoi, baina beste inklino batzukin. Hor daukazu ez bi, kobazulo bardine da, aurrin ikusi dana, autopau genduen, negu baten, gero udan junginen eta talandaban aurreko argazkia. Kasu honetan dagoz bi, ama eta ja kume haundi bat. Ja urte bateko kume bat oso haundia, bat dauke bakarrik eta oso haundia da. Eta hor da biz jolazten. Hibernazio aurretik. 15 minutu lehena ibilizien prestatzen. Bedarra eramaten, ohea prestatzen, eta hor dabiz jolasten. Olentxek biltzen dira 15 egun. Materiala erun, jolastu, markau, adarrak, zuaitzak, olentxek biltzen dira. Hor daukazu beste bat, eta bueno, esan behar dana da, gehienak, hartzulo gehienak, euneko 80 izaten dira kobazuloak. Kobazulo txikiak eta koarzitazkoak. Eta euneko 20 hartzak berak egindako zuloak. Normalean, harri baten azpian, zuloak errez egiten dabez. Zulo txiki bat, beraz sartzeko moduen, eta haintxe sartzen dira, eta haintxe egon. Euneko 80 kobazuloak
eta 20% berak egindako zuloak. Eta hube argazki zarra, baina hube karri doz oso kuriosoa dago, begiratu. Hau da, hartzulo bat, baina argola baten barruan. Hau da, aritz bat, Quercus petrea, berko partean dauko ikeragarrizko zulo bat, eta hartza bat, pasauzan hortik, kurioso, kasu honetan be, oso animali kuriosoa, benetan, eta aurkitu banau, zulo hau, eta horregon zan. Pare bat aste, edo gehiago, lehenengo garbitzen. Zuek ikusten badu zue barrua, barruen da erpen marka pilo bat. Hartza ibili izan hor garbitu eta garbitu eta garbitu, barruko parte guztia, eta garbitu gero, prestatu ban ohe bat. Hor barruen ohe bat da, adarrekin, kinjera adarrekin, bedarrakin eta horri pilo batekin. Eta gero, hartza ibili izan inguru guztian, adarrak jaso eta adarrak jaso. Adarrak hartu, adarrak ekarri, hor entradan ipintzeko. Zertarako, ba uste dugu, hartza guztia eginda gero, sartu zala barruen, erpeekin adar guztiak ekarri, berantza, eta hau tapaute geratuko zen adarrekin, hartza barruen, sarrera tapauta, eta nizu podatzen du, ba edurre egongo zala, pare bat metro edo hiru, eta hartza hortxe barruan sartuta. Bueno, ba, hartzulu hau oso kuriosoa da, ze munduan bakarrik ezagutzen dira hiru. Hiru bakarrik. Bi, Yellowstoneko Parke Nazionalean, Estatu Batuetan, eta hirugarrena, hauxe, Riañon dagoena. Hau neuk aurkituta, neuk. Oina laute asko, ez da? Ikusten da. Ze pasau da. Bueno, eta hibernazioan, emeak, hibernazioan dagoenean, jaiotzen dira kumeak. Ama, kobazuluan dagoenean, jaiotzen dira kumeak. Urtarrilaren azkenean. Urtarrilaren azkenean. Jaiotzen dira bi, edo hiru, edo bat. Bi, hiru, edo bat, orden horretan. Eta ez dut ekarria urerateko. Hau da, hartzkume baten pixua jaiotzen den momentuan. 350 gramo. Amak 120 kilo eta kumeak 350 gramo. Oso, oso txikiak. Ule barik, begiak itxita, derrigorrez, amakin egon behar dira. Derrigorrez. Oso, oso txikiak. Urtarrilaren azkenean, bi hiru bat eta oso, oso txikiak. Kobazuloan sartute, amakin, ama hibernazioan eta haintxe jaixotzen dira. Derrigorrez, amakin egon behar dira. Amak urtetzen badau kanpora, kume horrek, galdu egiten dira, eia ziur. Vale, horretik guz, inoiz elkara joaten neguen, kobazuloa dagozan parajitara. Zehlen esan dugu moduen, amak zehozer entzuten badau, estutu egiten bada, urten egingo dau, eta umeak eratzen badira, ordu batzuk amabarik, hile egiten dira. Bueno, horreia hilebetekoa dira, hilebeteko hartzak, jenteak esaten dugu, txakurra diesela. Ez, behiratu begatu eren hankaslakoa diesan. Bueno, eta maietzaren erdian, ontxe laster, oingaz urteko sasoi politienean, hartzaren munduan gabizen jentian dako, ba maietzaren erdian, ja, emeak hasiko dira kumeekin urtetzen. Bale? Ja, egun batzu barru hasiko dira, ja. Eta amak, lehen esan dutena, etarako dauz, kobazulotik, denpora onakin eta egunez. Denpora onakin. Oinko egunotan, bauren dako oso ondo. Bueno, hemen dago hartzulo bat, hortxe, hau da berak amak egindako zuloa. Erpiekin egindako zuloa, hortxe dago zu eme bat, eta ontsi agertuko dira kumiek, kume bi daukez, hau da somiedonetara da, igezko maietzean, eta hortxe egoten da, ama kumiekin urtetzen dabe kobazulotik, egoten dira hortxe inguruan, bueltatxo bat emon, eta barriro kobazulora. Egoten dira, igual hilebete,
Eta gero ja, urtengo dabe inguru horretatik, eta joango dira beste leku batzuetara, ba, ikustera, ikestera. Ikusten dozu hor, ezta, txikitxoa? Hortxe dabil. Oso amau oso ona da. Hartzen mehau da oso ona. Honek ez dago galdu bat be, bere bizitza guztien. Aurten tokatzeko leku bardinean ukiko dauz, ostiralean noa, somiedora eta nire asmoa da emea utopatzea aurten be, aber lortzen dugu. Eta bueno, gero ja, egongo dira amakin urte terdi. Jaiotzen dira urtarrilean, maietzean urtetzen dabeko basulotik, eta gero egongo dira urte terdi amakin mendian baikesten, ikesten. Eta hurren urteko maietzean, urte terdi amakin egonda gero, ja banandu egingo dira. Emeak ama alde batera eta kumeak beste alde batera. Eta kumeak bi badira edo hiru badira, alkarrekin jarraituko dabe barri beste urtebete gitxienez. Barri esango dut. Aurtengo urtarrilean, 2017ko urtarrilean jaio diren azkumeak, maietzean, oraintxe, urtengo dabe kobazurotik. Egongo dire amakin 2018ko maietzera arte. Banandu egingo die, eta gero, anaie arrebak, edo bueno, alkarrekin egongo die, urrengo maietzera arte. 2019ko maietzera arte, gitxienez. Bale? Bueno, ba. Eta ama eta kumeak banandu egiten direnean, ama altan sartuko da. Araldian, maietzean eta ekainean izaten dira altan dagozan momentua. Hor daukazu eme bat, goian dagoena, eta arra, behian dagoena. Bueno, behiatu animali hau, ikeragarria da, hau kangaten artzean etarata dago, da hartz arra, haundia, haundia, iaia Miguelon bestekoa da, eta da oso polita, da klaruagoa, dauke kolore marroie, baina nahiko klarua. Normalean ilunagoak izaten dira. Oso ikusten duzu, denpora honekin. Osea, hartz hori, hau ikusten da, maietzean urtero topatzen dugu, eta gero ez da ikusten urte guztian. Bakarrik maietzean, altan dagoenean. Gero desagertu egiten da, inok ez dakin undabien hartz hau, eta ikeragarria da, bakarrik ikusten dugu, oraintxe, maietzean, altan dagoenean, emeak topatzen. Agua zabalik ikusten duzu, Adurre botatzen. Bueno, eta hori ninaz. Beitu, bagu konturetu ginen, onjala urte asko, maietza oso berezia zala. Konturetu ginen hor, zoze desberdina zala. Emeak, kumeekin, denporonakin, egunez, mendian. Hori izan, bueno, lujo bat. Ze hartz bat ikustea, iaia ezin eskuea. Bale? Sasoi horretan, emeak kanpuen dabiz. Kumeekin, egunez, denpora onakin. Eta gainera, ez da hartz bat bakarrik. Die bi, edo hiru, edo lau. Osa, mendian ikusteko, ez da gauza bardine bat ikustea, edo hiru ikustea. Eta gainera kumiek, babadak iguzelako edizan kumiek, gatu barik. Korrikan, arboletan gora eta bera, gatu barik. Orduan, ikustea askoz berrezagoa da maietzean. Eta arabak igen duen, 1989an, hile horretan lana handia egitea, persona batzuk, asko ez gara, baiada desberdinetan ipini, teleskopioekin, emeak kumeekin topatzen. Ez da erresa, baina hori egiten dugu. Eta horreri esker, begiratu datuak. Laurogeita bederatzitik, 2015ra. Begiratu zenbat hartz eme kumeekin urte bakoitzean. Lehenengo urtietan, 4, 7, 6, 5. Begiratu azkenengo urtietan. 21, 28, 26, 28, 34. Mendebaldeko nukleoa, ondo doa. Kumeak behitu, lehenengo urtietan 8, 15, 12, 8, azkenengo urtietan 50-etik gora. Gauzak ondo doaz. Pozik,
ilusioaz. Ikeragarrizko lana eginda, baina emaitzak ikusten dira. Eta ekialdeko nukleoan, hemen gauzak ez dago zan hain ondo, baina horbe, bueno, zozer hobetu da. Behitu zema temelen gurtietan, 2-0, 3-0, eta azkenen gurtietan 4-4, eta azkenen gobi urtietan 6. Eta hau esango dut hemen, ezin ja ofizialki ezin ja emon, baina esango dut zuet, 2016 urtean, 7 egon dira. Vale? Hori, bueno, politikoak agertuko dira telebistan esaten 7 egon direla. Bueno, zue badakizue ja. Vale? Oso ondo. Bueno, oso ondo. Ondo doa. Oraindik oso gutxi da. Osea, 40 hartz ekialdeko nukleoan, hori arrisku handia dago. Eta hau da, nik aurkitu duten azkenengo emea. Hau da, Palentzian. Palentziako mendietan, Igezko Uztailean, topaguna banau, eta baitu duke kumetxo bat. Bueno, hartze emea oso sarra da, hilda. Uztailean bizi zegoen, etara dago umea aurrera, eta ja hilda dago. Eme honek, nik esango nuke, pegatu ze sarra arpeia duken, eh? Baina nik uste dut, ekialdeko nukleoko populazioa aurrera etara dabena hauxe izan dela. Emea, honen monumento bat bidago. Oso, jota purtute dago, ja, oso errez igertzen da bera dela, ze dauk hemen baberotxo hori bat, ez dakit ikusi dozuen, oso errez igertzen da bera dela. Eta ikustia, bale, esan dut zuetena, ba, bat, kasunetan bi, bi ikustia bat baino errezagoa da, hiru badie, hobeto, lau badie, buah, eta kumeak, ba, beti ikusiko duzu oraintxe, agertuko da hor korrikan. Movimentu hori, zumendian teleskopioak bazagoz, ikusten duzu askoz berrezago. A ber, agertu txiki. Hor dator. Bueno, eta egiten duguna beti, hauxe da. Guk arrastro bat aurkitzen dugunean, hankal horrotza, kakak, uleak, kobazuloak, oheak, hori guztioa aurkitzen dugunean, beti fitxa bat egiten dugu. 2000 eta ez dakizema fitxa dukadasen. Vale? Eta hori pentsatzen da, ba, nun koordenadak, nun aurkitu dugun, segunetan, zeinek aurkitu daben, eta batez be, hemen ikusten duzuena. Habitateari buruzko datuak. Base baso tipo dagoen, erriti ze distanziara, errepideti ze distanziara, ze mendealde horrek orientazioa nun dagoen, desnibela zematekoa dan, baso tipoa, horre gauza guztiok anotatzen dira. Eta mileka datuak eukita gero, taratzen dira, ba bueno, konklusio batzuk, bere habitateari buruzkoak. Eta gauza interesanteak aurkitzen direnean, ba egin behar da hau. Aldizkari zientifiko batzu dagoz, eta hortxe ba argitaratu. Argitaratu egin behar da. Adibidez, erikusi dugu zan hartzuloa argola baten barruan, hori oso, bueno, mundu guztian, zatzi zen da, ba, nobeda handi bat. Zezan dut, Yellowstoneen bi aurkitu zigela, eta beste bat, Rianon. Osa importantea da. Bueno, ba, argitaratuta dago. Bueno, jarraituko dut, gatu zelan egiten dozue. Lehen esan dozu apur bagatzeko. Bai, 20 minutu falta die. Denpora dukagu? Bai, bale, ba. Aderto. Bueno, 10 minutu eta bukatzen dugu ja. Bueno, azkenengo partea. Ikusiko dugu oin, apurtxo bat, ba zeintzu diesan hartzak daukesan arazoak. Zer gertatzen den hartzarekin. Ikusi dugu apurke gora doala, baina arazo askokin. Kontuten eduki dela peninsulako arai jalien artien gitxien dagoena. Vale? Beti katamotza esaten da, lintzea, lintzeak iaia 400 dagoz. Europa bizoia, bizoia be 500-600 badagoz. Hartzak 250-260, oraindik ez da asko, jentea pentsatzen dago badala, baina bueno, kontuz, gauzak oraindik ekialdeko nukleoa batez be, hor eme bat edo pare bat eme galdu eskero, gauza komplikatuko dira pilo bat. Bueno, onjala 50-60, 80 urte, hartzaren dako arazo handienak ziren bi.
furtiboak, herri guztietan egoten ziren furtiboak, eta furtiboa, ba, bueno, mendira joan, postekin, normalean, eta basurdak, orkatzak, oreinak, hartza, tiro emon da, fuera. Herri guztietan egoten ziren furtiboak. Arazoa hundia zan. Bigarren arazoa, hartzaren dako oso kaltea hundiko izen zana, venenoa. Estriknina, ez dakit entzun dozuen, sekule. Ez veneno hori ipintzen zan, otzuen dako. Ez hartzaren dako, otzuen dako. Eta egiten zana zan, okela zatitxoak egin, okela zatitxoak, estriknina bota gainetik, poltza baten sartu hori, eta mendire jun. Eta purke-apurke, okela zatitxoak botatzen mendian. Bueno, otzo batek hori jateko, baten bat jauziko zan, baina oso gitxi. Otzoa oso buru hona dauko, baina hartza tontotxoa da. Benetan, hartzako okela zatitxo bat topatzen badago mendian, jun, jan, da listo. Bueno, ekialdeko nukleoan hartza ia-ia desagertu egin zan, benen nuegaitik, estriknina gaitik. Kalkulatzen da, ekialdeko nukleoan geratu zirela 3M. Hori izan duguz 40 dagozela totalean, baina urte txarrenetan 3M bakarrik. 3M, hori esan ezer, iaia desagertu egin zan hor. Bueno, eta gaur egun, pinituaz arrazki batzuk, oso hori da kangaten artzean, hor gizon batek hilban eme bat, eta kumiek etxien, txarrikortan. Gero junzien, eta bueno, txarrikortatik etara, oin hartzorre dagoz proazan, pakatatola ditzen dira, baten bat igolegon zanan, ikusi lehik ez zoologiko baten, bueno, hortxe egon ziren, hau Palentzian gertatu zan, rubio ditzen zan hartzau, hau xe da, berdina, mexikano batek 5000 peseta, emo basan, hartz horren narrue gaitik. Bueno, batida batzuk egin ziren, orkatzak hilteko, eta bigarren batidan, agertu zan hartza, 5 tiro emon, parkatu, eta hil leben, hau xe zan rubio, guardak eta aiego zirenien herri horretara, hartza holan zegoen. Narru barik, hankabarik, eskubarik, burubarik, inok ez dakin undagoen narru hori, Mexikon. Bueno, baina izen ziren kasu bi, egunkari guztietan agertu zen, Kerkusen, Natura, nolako lekuetan, eta nik uste dut hor, biztuzela apur bat, animali hau zaintzeko gogoa. Gaur egun, furtiboa badagoz, askoz begitxia, baina badagoz, benenoa ipintzen da, askoz begitxia, delitoa da, delitoa, askoz begitxia ipintzen da, arazoak dira, bai, baina nik uste dut dagozela beste arazo batzuk handiagoak, hiru esango nuke ez nik. Eta bat da hori, basurdak. Kantauri aldeko mendietan basurda piloa dago, hemen bai, baina handa ikeragarri, ikeragarri. Eta kaltiek egin da, bez? Kaltiek, eta orduen, bertako jenteak, baserritarrak, egiten dabena da, honako trampak ipini. Bakizu zer da nau? Lazo bat. Orduen egiten dana da, arbola baten lotu, kate batekin, normalean, eta gero, basurda, pasatzen diesan lekuetan, hori ipini, zabalik, eta basurda, pasatzen dan momentuen, sartzen dau burua, zuerte txarra bat dauko, tiretu egiten dau, eta geratzen da, trabaute. Bueno, basurdak jausten badira, basurdak. Baina hartzak be asko jausten dira onako trampetan. Basurden dako ipinitako lasuetan. Azkenengo, hiru urtietan, agertu dira 15 hartz hilda onako lasuetan. 15 aurkitu direnak, aurkitu ez direnak, auskalo. Gure dira Villabrinoko patrulla, oso pardo fundazinokoak, eta dabiz, lasua kentzen. Kendu eta kendu. Urtero kentzen dira mileka eta mileka lasu. Ikera garri ipintzen dira, neupe bai. Asko. Biratu hau. Argazki txarra da, baina hor dakazue, hartz bat, argala, arandanoa jaten dabil hor, eta hau jauz izan, nolako trampa baten.
behitu zer dagoen hemen. Kablea. Ordoke kablea, hartzau sartu zen, honako lasu baten, sartu ban burue, aurreko hanka bat, aurreko beste hanka, eta geratu jakon trabaute hemen. Gusten dozu hor, ezta? Hortxe kablea, estutu, hartza tiretu, eta lortu ban apurtzea. Kabli ez dut uste, apurtuko ban arbolie. Txikitxo bat izango zen, eta apurtuko ban arbolie, eta, bueno, ikeragarrizko zaurixe, ebai, infekzinue kristona, eulien larbaz beteta zegoen hori. Beteta. Bueno, hartz hori hilegin zen, dudabarik. Asko hilten dira, lasuetan. Gaur egun hori kontrolau ezkero nik uste dut, gauzak askoz gobeto joango direla. Bigarren arazoa, arazoa handia baita be. Zadon dugu nukleo bi dago zala. Ekialdekoa eta mendebaldekoa. Eta ekialdekoan gitxi geratzen dira, 40. Eta txarrena da, 40 hartzoiek diela familiakoak. Gurasoak, seme alabak, anai arrebak, aitonak, amonak, eta euren artien ugaltzen die. Eta horre daukoz, arazo genetiko ikeragarriak. Endogamia esaten dana, konsanginidadea. Aborto asko, jaixotzen direnak askoz bemakalagoak, geixotasun gehiago, eta txarrena, esango nuke, jaixotzen diren gehienak dira arrak. Lautik, jaixotzen dira hiruar eta bakarrik eme bat. Hori da, endogamia genetikak egiten da bena. Degeneratuta dago populazio hori. Arriskuan dago, ekialdeko nukleoa. Vale? Gora doa, baina genetika aldetik, txarto. Asuntoa da nukleo bi dago esala, eta nahi dana da nukleo biekin bat egitea. Ulertzen duzue, barrera horrek, autopista hori, pantano hori, errepideak, trenbideak, barrera horrekin sozer egin lagundu apur bat hartzak pasatzeko alde batetik bestera. Geneak, gen barrisek, mendebaldeko nukleotik ekialdera pasatzea. Haber lortzen dan hori. Eta azkenengo arazoa, babetikoa, habitat. Animali guztiak behar dabe euren habitat. Eta hartza da oso exigentea. Bere habitatearekin oso exigentea. Basoak behar dauz, arandanerak, pudioak, landak, kobazuloak, eta batez be, tranquil bizizetea. Hori derrigorrezkoa. Pirineoetan hartzak ez da lortzen hori. Pirineoetan hartzak ezin jau horre horten. Jente asko gabiz, asko mobitzen gara, eta berak behar daben lasaitasun hori ez da lortzen. Kantaro aldeko mendietan, bai, oraindik. Eta zelan galtzen da habitat hori? Ba, bueno, oingo guretan, entzungo duzu telebistan, Asturias erretzen da. León erretzen da. Nik negarbe egin dut, denetan, Leku onak hartzen dako. Alto zilen, Ibias da herri bat, paraje bat, hartzen dako zoragarria, bai Ibias, iaia erreda guztia. Kangaden hartzea, antzera, Muniellos, bebai, desastre bat. Aber euria datorren, aber osten daben, ze bestelan asunto txarra. Eta beste gauza baztu bebai, ba, eskipistak, Pirineoetan eskipista asko dago, Kantabriako mendietan ez, zose gaitik dago sartzak. Minak, ez dakit ikusi dozu esan inoiz, Leonen da dagozan minak, a cielo abierto esaten die, kantera ikeragarria kilometroak eta kilometroak, ez lehengo minak, zulo bat barrure eta ez, ikeragarrizko kanterak. Eta, bueno, ipini dut eta argazki hau, ez dakit ezagutzen dozuen hau, hau da Riaño. Hau da Riañoko pantanoa, egin zen pantano hau, eta hau izan oso gogorra, kalte garrisek, ekialdeko nukleoko hartzen dako. Riaño zen leku onena hartzaren dako, onena, pantano hau egin zen, emedanak desagertu egin ziren, Palentziara eta Kantabriara jun ziren, eta Riaño gatu zen, ba, pare batar, hiruarrekin, oso txarto. Bueno, eta bukatzeko, bideo bat ibini bihotu. Oso txarra. Gaur ikusuko duzuen txarrena, baina nahi dut zuek ikustea zelan topatzen diezan hartz emeak umeekin Kantabriako aldeko mendietan.
Beio. Ahí va. Habe gusten dozuen. Gusten dozu hor? Bueno, hor doi ama. Bai, danok. Vale. Oin eskuta bengo da. Vale, eskuta da. Eta horrein egertuko dira kumetxoak. Pare bat. Mendator bat. Bai? Eta hor beste bat. Bai? Bat. Eta bi. Bueno, hortxe, eh? Horrein ez dut esango ezer. Kanga den artzea da hori. Ba hartzeme bat kumiekin topatzeko hori egin behar da. Hori topatzeko lau egun egon nintzen, horra begire, zoruen moduen, eta azkenien ba, lortuna ba, hori topatzi. Datorren hilean, maietzean, hori egin behar dut. Nik eta beste batzuk, emiek topau kumiekin. Eta horrein txek, gehixenak horrein txek ikusten dira. Vale, bueno, ba listo, ya está. Bizkor junaz, denporeakin apur bat estu ibilina. Bai, bai. Uf, nagorek, ero nik momentu baten pentsatu, mendixe esplota ero ongo zela. Ja, disgustu bat gaua zen. Bueno, egitxe zan, ni pentsatu jente asko modun, hau zabalik egon gazela bideuk ikusten, nik hartzakatzik ezer gitxinek izen, eta egitxe zateko, nina flipata egona ikusten. Orduan, apunta bat, pilo bat, pregunta... topikoak, ez? Hasieran ba betikuk, ez? Ba, hartza bedar jalideala. Indizte, pertsonek ez da biltzen holako topikoak, ez? Baina gero momentu baten hibernazioin asuntu ikutu duzu eta pentsatzen ona eta bizkata ber lortze duten pregunti ganora ze formulati. Esa. Gu Kobazulutan ibiltzen ga eta Kobazulutan sarri oserak aurkitzen dugu. Eta suposatzen dut osera horrek guri normalin esan nahi izku dizela garai bateko ba, beste hartz espezie baten oserak. Bai. Eta gero pentsatzen egona, eta da, garai aretan be hartzak ez egual eskanaririk hiberna itxeban. Eta gaur egun be bai, azken baten evoluzioin parte da hori, beti hartzak hiberna izan dabe? Bai, eta urten be bai. Bueno, zema eta iparraldera jun, Alaskara, Errusiara, hibernazioa askoz beluziago da. 6 hilabete, 8 hilabete bai. Zema eta berago etorri, hibernazioa gitxia. Beti hibernau dabe. Aurten be bai, negu eginda oso ona, ikusi dugu, edurre Riañon aurten edurre pare bat bidera hausia eginda. Alan da guzti, 10-15 egun hartzak hibernazioa sartu dira. Bere gorputzek behar dago. Bere biologia, metabolismuen hori egin behar dago. Kabarzenon, Karpinen, horbe hartzak 10-15 egun egoten die tontotute. Vale? Orduen, euren dako derrigorrezkoa da, euren biologian sartute dago. Eta hon, pregunta zaiu zabaldukot, jenti preguntateko ni neuk ezin izan dut aguanta. Zent, parkatuko eta zue. Orduen, ba, bueno, nahi da benak pregunta, nagoretauke mikrofonu. Zuek topatzen duzu esan oserak, bai? Segurazki ez dio oserak. Zer di? Hartza... hil egiten danean, hil baino lehen, bera konturatzen bada, txarto dagoela, juten die Kobazuluetara. Kobazulua hundietara eta sartzen die olako Kobazulua hundietara. Hibernazioko
kobazuluek izaten die txikisek. Hile egitera, olako zulua hondizitara zuten die. Espelologo batek esan duztan berak hori. Normalean hori izaten da. Hala, galdetu, bilur barik. Hemen lehen galderak zeukazuen, itxeko. Asi que... Abai, jabai. Bueno, nik galdera balenengo, ia espezie hau bakarri dauen Kantabrialdeko mendi honretan, eta ia horregaitzik ez danein, edo eindan repoblazio saiakerarik, bai kanpotik, edo bai alde batetik bestera... On jala irureun urte, peninsula guztian zegoen. Mediterraneonez, beste peninsula guztian, Portugalen bebai, egon zan, hemen bebai. Gorbea zan oso on hartzen dako. Pirineoetan egon dira, on jala bost urte usteot izala azkenengoa. Batida baten, haintxe izan. Zer gertatu da gero? Ba, Pirineoetan, desagertu egin zan, batez ben ikusteot, habitat ez talakoa, aproposa. Eta egin dabena da Esloveniatik ekarri, repoblazioak egiteko Pirineotara. Gaur egun Pirineotan dagozan hartz danak dira Esloveniatik. Genetika aldetik diferenteak. Kantauri aldeko mendikateko hartzak dira betikoak. Hemen Euskal Herrizen egon ziren hartzak dira Kantauri aldeko mendietan dagozenak. Apurke, joan ziren ba, gero eta leku gitxiara, baina hemen egon zienak eta Pirineotan egon zienak horretxe dira. Horretxe zaindu behar dira. Pirineotan arazo handia dago. Arazo handia dago, orain bedabiz ekarri egin behar direla. Pare bat eme, iru eme. Zer gertatzen jakue? Ba, lehen esan dugune. Han ez da lortzen behar da bena. Eta politiko edie horretan arazoa konpondu barik, Pirineotan arazo bat dago hartzaren dako. Jakin behar dugu lehenengo, nahi dugun, ala ez, hartza egitea Pirineotan. Nik ez dut nahi. Horren txek esaten dute. Igual gogorra dala petroko dozue. Pirineotan hartzak ekartzea, niretzako da, nahiko tonteri handia. Zezabiz, ekarri, eta barriro ekarri behar dira, baina ez da betopatzen eure behar da bena. Eta behar da bena batez be da, tranquil bizizetea. Eta ez da behar lortzen hori. Ba, jente asko juten gara, eskiatzera, Pirineo die paraizo bat anondako, ara joaten gara, hartzan dako ez da proposa. Baina politikoek askotan hori nahi da, reintroduzinue, klonau, ez dakiz erein, horre gauzo egun dako politia die, baina zain ju, aurretik, desagertu baino lehen, zain ju, hori da egin behar dana. Hori ez da importantia, gero sartu, soltau, soltatzi ez, ez da reintroduzinio bat. Reintroduzinio bat da prozesu komplikaue, oso komplikaue. Soltatzi oso horreza da. Eta hori egiten dabe. Abar, galdera bat apur bat ontotxu dana, baino. Deitxu dostaten zinioia, hibernaten dagozen bitxartien orduan jaioten direla kunak, eta orduan, egongo dirantxe, amaren esnia hartzen, bai. Oso txikiak dira, jaiotzen direnean, claro. Eta urteten da benerako emoten dauia tamaino txu duke, bai. Ze tamaina duke? 4-5 kilo. Urtetzen da, urtarrilaren azkenien, 350 gramo. Eta maietzien, ontxe ja, 4-5 kiloko gizeten dira. Claro, ama ondo egon behar da. Oso ondo. Ba, 30 kilo koipe euki behar dauz barruen. Eta horreri esker, ondoa, ama ondo bada, etarako dauz bi edo hiru, daukesenak aurrera. Txarto bada, hilten joango dira. Normalean, ikusten dugunean, eme bat, kume batekin, segurazki horrek euki dauz bi edo hiru. Baina ezin izen dabe aurrera urten. Oso importanti da, udazkena hartzaren dako. Zema eta gehiago loditu, zema eta koipe gehiago ikorputzien, hobeto, kumiek, hobeto urtengo dabe aurrera. Horrek garrantzia ondia dauke. Eme batez dauke zei titi, zei. Bi iru beti okitzen dabez, batez. Eta batekin asko egoten dira mendian gero, guk ikusten dugu batekin. Baina hori gaiti da, ama ez da egon lodi-lodi, eta hor duen bat edo bi galdu egiten dira. Edo irurak, danak, hori be, askotan gertatuko da. Aurten urte txarra izango da, nik dudai pestauket, oso txarra. Ikusiko dugu, datuak ontsi erazteraziko dira urtetzen. Baina negua izen da hain ona, komila hartien, nietzako ez da izen ona, ez da izen negue,
eta segurazki ume asko galdu egin dira. Ze denpora ona egin dau, temperatura onak, eta segurazki amak urten egin dabe apurtxo bat. Konfia dute, paso zer denpora ona, dana edurrik ez, kanpora urten, azeri bat pasau, kumie jan, ostu, klar, txikia dira, ulebarik, denpora ona egin arren, ama egon behar daurekin. Ikusiko dago hori, oso interesante izango da urten, eta segurazki penagarretxe bai. Da, horrekin lotuta bai, behin entzun eban batzutan, arrak, arriskutsuak direla bai, bai. Ze eurak atrapau alda bezbe bai, bai. Bekunak eta jantzak. Oso arriskutsuak, bai? Oso. Beitu, araldian, altan, ontxe, maietza eta ekainean, arrak dabiz emietopatzen. Emietopatzen badau, bai jazta, ondo. Espadau topatzen, ibiliko da, emiek topatzen, baina kumiekin dago esenak. Zesan dugu amabostile bete goten direla horrekin. Orduen, hasiko da, kumiekin dabien emien atzetik. Eta berak, alegin guztia egingo dau, beste eme bat espadau topatzen, kumiek hile egiteko. Hori da. Kumiek hile eskero, azte bete pasaute gero, eme hori altan sartuko da. Eta arragan egongo da. Oso tristea, oso tristea. Baina emiek oso azkarra dira. Hau azkenengo urtietan ikusi da. Emiek egiten dabez alta bi. Lehenengo altan, ontxe, maietzaren lehenengo egunetan izango da, azte bete gitsi gora bera, emiek ibiliko die arren atzetik. Arrak topatzen, eurek, emiek. Arrak topatzen, baina ez dauko obula senyorik. Ez dago obulorik. Altan dago, baina obulo barik. Eta ahalegin guztia egingo dau, zema eta argeiekin ibili, hobeto. Kopulatzen aldaben eta guztiekin. Fekunda senyorik ez dagongo. Gatuko da alta hori, hamar bat egun egongo da mendian, eta barrio saltuko da altan. Baina hor ja, fekunda ovulazioa egongo da. Eta hor, emiek aukeratuko dau zein nahi daben aita izatea. Hori, edo hori eta hori, huel bi, zeleik ez, eh? Zer lortu da horrekin? Eme horrekin kopulo daben ark guztiak, uste dabe, kumiek urren urtien euren adiela. Eta horrek ez dauzilua. Eme gaztiek ez dabe egiten hori. Zema eta sarrago izen eme bat, gehiago egiten dabe. Eta posibilitate gehiago kumeak aurrera ataratzeko. Zema eta ar gehiagokin ibili, arrisku gitxia doko urren urtean. Ar batek inoiz ez da bilgo kume bat, uste badu berana dala. Osak, zako gauzak, eh? Baina bai, gainera hori gertatzen da batez be, ekialdeko nukleuen. Esan dut zuet, jaixotzen diren geixenak arra diezela, hiru arrak eta bat emeak. Orduen, desproporzioa handia da. Askoz be, ar gehiago dagoz, emie epaino. Orduen, infantizidio hauek gehiago emoten dira ekialdeko nukleoan. Asunto txarra ekialdeko nukleoan. Beste galdera batak hau? Ez, ni bakarrik jakin, bat azbeste zemat urte bizi izeten di arrak eta emik, eta gero, zuk esatezuna gaitxik, emik no zebe urtera arte di ugalkorrak, oza, bai. Hil arte edo? Bizi die hogei hogeita bost urte. Kabartzen onda hor, hogeita mar, hogeita ma bost bebai. Baina mendixen hogei hogeita bost. Miguel onda kurioso eta horre ja limiten dagoz. Hogeita lau, hogeita bost urte. Eta azten die altan sartzen lau urtekin. Lau urtekin. Eta egoten die umiek egitzen hil arte. Normalean urte bitik behin. Hori ikusi dozuen emea, azkenengoa, hori oso sarrasan, hogeita lau urtekin. Ba, oraindik umiakin eguen. Lau urtekin azten dira jaltan, eta bizi guztia. Hale? Bueno, ostabe, bueno, nik egin izan do lana, ba, mendialdeko sonen garapenerako, eta orduan, ba, jente desberdinekin konsensuk topetan. Eta beti onda tema tabu bat, eta izan da hartza eta hotzue. Hor, inoz ez dago konsensorik. Orduan, esan dozu hartzak, kantariarreko hartzak, ez dizela elikatzen normalien animali
ba, gabeltzainan animalitzekin. Tardun jakin nahiko neuke, hortik zoi esenin, ia entzuten duzu nekazarizin aldetik kejarik, ia arazori dauen, eta bar. Baitu. Jenteak, kantabriko menditako jentiek, hartza maite dago. Hori esan behar dut, esepsiñoak egongo dira, kasuak egongo dira. Baina jenteak pozik ikusten dago. Baitu, ni joten da riainora, erritxo batera, eta bizidea persona bi, den ikusi duzuen erritxoa. Bueno, jente horrek, ezin duzu, ezin iztu zela maite daben hartza. Eta esaten dabe, pena ondiz hartuko da bere agune baten bere erritik hartzen bada hartza. Bueno, ba hori, nahiko normala da kantarialdeko mendixetan. Oso normala. Somiedo adibidez, somiedo ondaz, maite mindute hartzarekin. Jun somiedora. Han bizidie hartzai esker. Jenti ejuten ga, somiedora hartzak ikustera. Oso pozik. Kalte gitsi dagoz. Estiakin, erlauntzekin, eta punto. Beste asunto bada otzue. Puf, hori ja, ikusi bezin da begin. Otzue, ezin jau ikusi, herriko jentiek ganau hiltzen dabe, ardixek, hauntzek, zein jarazue, ba, otzuen kaltiek, ordaintzen dabez, hartzak. Ba, lehen esan dutena, benenue, trampak, horre gauza guztixok, ipintzen di, otzuen dako, basurden dako, ez hartzan dako, Hartzan dako, sekule bez. Vale? Baina jausten di asko. Askoz be, hartz gehiago jausten dire, otzue paino, pasuta paino ez, baina bueno. Hartza maite dabe. Eta gero eta gehiago. Gero eta gehiago. Animali, zuhuteza edo zein etxetara, zuhuteza ni lagun asko daukadaz, eta zuton duen, sesina jaten, bueno, txorixu jaten, ortipiko ez, leonen da Asturiasen, sarda hueta ez dakizer, eta ixe egunero, urtetzen dau hartzaren gaixe. Oso gustora kontatzen da. Ez dakiz zeinek ikusi dau hartza, ez dakiz zeinek historia horrek oso kontatzeko egiten da bez. Gure da behartza bai. Eta gero eta gaixe. Otzu ez. Ikusi ezin da gain. Galdera gaixo bat dakau? Epa, beste galdera. Esan. Nolako da hartzen egoera Europa mailan? Bueno, hemengo egoerarekin konparatu da. Ba, behitu. Hartza dago, iparra nien planeta guztixen, Ameriketan, Europan, Asian, asko dagoz. Asko, benetan, Rusian, Alaskan, Kanadan, bueno, Finlandian, Suezian, Noruegan, hor, asko dagoz. Milekak eta milekak. Baina, dagoz leku batzuk, Italian adibidez, Alpes de Trentino, ez dakit ezagutzen duzuen, hor oso oso gitxi gaten dira, hor egoera oso txarra da. Gauza bardine gertatzen da Grezian. Grezian hartza dagoz. Hor ikusten duzue, hegoaldien, populazioak oso oso txikixe die. Zema eta gora gojun, egoera askoz bobie da. Zema eta berago etorri, txarra. Eta populazio honena hegoaldien da kantaurialdeko mendietakoa. Trentinokue, Italiakue eta Greziakue, egoera oso oso txarra da, oso txarra. Osa que bueno, baina bueno, mundu mailan ondo, grizzly, entzuten dugu askotan, ez da? Grizzlyak, horre dira, hartz, honek hartzok, bardin, bardinak. Bale, baina estatu batuetan, da Kanadan da, grizzly esate jakue. Bale? Galdera gexoa. Bueno, ba, honeaz amaitu izate mongou. Txal, bate, Fernandoi.